Egunon, ni Leira Astigarraga naiz. Otsailean hasi nintzen Goienerren lanian eta merkatuetan eta Guai proiektuan hau lanian Kresekin batera. Guai proiektua beste proiektua baino proiektu teorikoa da, beraz momentu batzutan igual abstraktoa izan leke galderarik ero baldin bakotzue bota lasai. Azteko azalduko Guai proiektua zeinan eta zeintzu dian proiektuaren helburu nagusiak, eta gero ja Goiener mailan urte honetan zerrin dugun proiektuaren barruan. Guai proiektuan Europa mailan banatuta gauzen 8 ezberdinek osatzen du, unibertsitate bat, 3 zentro teknologiko, konsultora bat, energia merkaturatzaile bat eta 2 klaster, eta, hori. Eta, proiektuaren helburua, esandako moduan nahiko teorikoa da, helburua da egundakun etxebizitzatako kontsumo elektrikoen eredu matematikoak hobetzea. Honetarako gaur egungo energia sistemen eredutan sartuko dugu eredu kausal bat, gu sortuko dugu eredu kausal bat. Eredu kausal esaten dugunean esan nahi dau espertuen edo adituen jakintzan oinarritutako eredu da diala, ez diala datuetan oinarritutakoak, hau da, esperimentu edo interbentzio bidez lortzen dian datuak dira, eta guk honeikin sortuko dugu eredu kausal bat, eta txertatuko dugu egundakun eredutan, modu honetan haueko betzeko asmoakin. Berezik zentratuko gara efizientzia energetikoan, sorkuntza banatuan eskariaren erantzunean eta elektrifikazioan ikendian inbertsioetan. Inbertsio esaten dugunean ez da soilik diru inbertsioa, baizik eta baita denbora inbertsioa. Eta, eredu kausal hau sortzeko 5 erabilera kasu desberdin daku, eta erabilera kasu hauetatik lortzen duen emaitzakin osatuko dugu gure eredu kausal hau. Hasi mikrosare batetik eta mundu mailako erabilera kasua desberdinuko dira, eta gu Goiener mailan azken urte honetan egon gara bigarren eszenario horretan, etorkizun batian komunitate energetikoetan bebai lana ingu, baina gondiokan definitzeke dauen puntua da, eta beraz gaur ez gara honetan sartuko. Goienerren erabilera kasua harritu da irailean, ekainean izan dugun tarifa elektrikoen aldaketan, eta hori baitan hartuta inun interbentzio bat izan da. Interbentzio honen helburua izango da gure bazkideen kontsumo karga ziurtasunez aurre ikusiko dauen erosketa estrategia bat definituko dauen eta Goienerren konpromiso estrategikoak hobetiko dituen erraminta bat sortzea. Eta, zehazki tarifa aldaketa honetara hurbiluta, helburua izango da gure bazkideen kontsumoa eta potentzia ordu puntuetatik murriztea, erosketa aurreikuspenak hobetzea, ikustea tarifa aldaketa honek zer eragin eduki dauen bazkideen kontsumo kurban, aldaketarik eduki dauen, eta baita ikustea bazkidek zergaitik egin dauen inbertsioak esaten dugunean, plaka fotovoltaiko, kotxe elektriko, birgaitze mota honetako inbertsioei buruz gabitz. Eta helburua izango da hau aztertzea. Honetarako inuna izan da esperimentu kontrolatu bat, hau da bazkideen artean 4 talde desberdin indu, alde batetik egongo da kontrol taldea, eta beste alde batetik 3 talde esperimental. Kontrol taldeari bialduxako mezuak tarifa aldaketa honen inguruko gomendioak emanez, eta ez talde esperimentaleari mezu honetaz aparte errefortzu mezuak. 3 talde esperimental, errefortzu mezuak izango dira 3 motatakoak, batzuk inguru giroan ingurukoak, beste batzuk efizientzia energetikoan ingurukoak, eta beste batzuk ekonomiaren ingurukoak. Eta beraz, neurtuko dugun indikadore bakoitza, neurtuko dugu lehenengo tarifa aldaketa aurretik eta ostean, eta gero ostean, kontrol taldea talde esperimentalan aurka, eta baita talde esperimentalak beraien artean ikusteko zein taldetan egondan inpaktu handixena. Momentuz ez daku, ondiokan interbentzioa ez da bukatu, uztailean ez izan eta abendura arte iraungo dau, eta badaku datu oso preliminar batzuk, baina momentuz ez dira guztiz esanguratsuak ez duelako lortu ondiokan datu guztia prozesatzea, eta beraz gaur naiz hortan sartuko. Baina, soiek aipatu neurtuko dugun indikadore garrantzitsuenak izango dira alde batetik ze energia portzentaia mobitu dan periodoz, tarifa aldaketa honen ondorioz, beste alde batetik bazkideengan eduki dauen inpaktu ekonomikoa, zenbatekoa izan dan, gero alderdi soziala, eta hau izango da gure ustez garrantzitsuena edo interesgarrixena, ze kolektibok
kolektibo bakoitzak ze zailtasun maila eduki dauen energia mugitzeko, osea, karga hauek mugitzeko, hau da, behar bada batzuk ezin jaue beraien karga mugitu lanatik edo etxeandako inogoeretik ezin jaueako, edo beste batzuk desinteresatik soilik egiten dauen, edo hau aztertuko. Eta gero, inguru giroan CO2 emisioetan zer eragin eduki hauen egisa, goienerren euneko berriztagarrixan energia merkaturatzen dula, baina gero estrapolagarria izatea danez helburua kilobate ordua sozio du CO2 kantitate batekin. Etorkizun batean, aurrez aipatutako ekintza honekin modelo kausal hau alimentatuko dugu, eta honen hau erabiliaz helburua izango da sortzea tarifa berri batzuk, estruktura bat tarifa berriak iteko, tarifa hauek bazkide egokitutakoak izango lirateke, eta hauek simulatu eta emaitza batzuk lortzea izango da etorkizuneko lehenengo ekintzatako bat. Egisa da interbentzioak hainbat muga dakola, esan bezala Goiener mailan ikendan zerbait da, eta ikusi da Goiener energia berriztagarrien kooperatiba bat izateatik ja ez dela gainontzeko populazioan moikoa, hau da, kontzientzia maila pixkat altuagoa dela. Beste alde batetik, litekena da, emaitzatan ez ikustea ezer oso evidenterik, baita 6 hilabete soilik iraurten dauen interbentzioa da, hau da, ez dira urtaro danak kontutan hartzen eta honebe eragin zuzena edukileike, eta beste alde batetik, eta nik uste dute inpaktu handixen aukiko hauela, izan da, 6 hilabete hauetan presioak, energiaren presioak asko inauela gora, eta behar tarifa aldaketaren ondorioz baino, jentea gehiago aldatu hauela bere kontsumitzeko modua presioa igoera honeatik, eta beraz, emaitzak aztertzerako orduan, bai detaile gehiago aurrez esperotako baino, detaile gehiagokin aztertu beharko ditugula datuak. Eta, bueno, bukatzeko nola parte hartu, esanako nahiko teorikoa da, eta beraz, guri gehixen onduen etorteixakuna, bai egiten dutugun inkesta edo mota honetako jardueretan parte hartzea, zenbat eta input gehiago eduki, orduan eta input gehiago edukikolako gure modelo hau alimentatu alizateko eta zehaztasun gehiagokin diseinatu alizateko. Eta, bueno, hori da dana. Galderarik edo baldin bakotzeko.